Ongietorri dan hori, itxukirratire geurie eta zeuena dan irrati honetara. Ni neu hemen Wichita kontrolien eta gaur hemen gauz, beste elkarrizketa bategaz, badakizu Andrameiz edakulaganien, eta oso garrantzitsu da, balorin imitxie bai elkartiek eta bai udaletik be, genti lanitzen dauena geureko herriko zaizetan. Gaur daku geugaz, Endika, Etxebarria Telleria, bera da kultura gizarte ongizate, langileria eta prebentzio zinegotxize. Kaixo Endika, zena zauz? Oso ondo, oso posik hemen egotigaz. Bai, ez da? Bai. Ikusi zuzeran itxidun estudizu, elegante dau. Horren ja ikusentxun edales hauri mesafri montxagu hauri lokalari. Bai, oso aldantute dago, Bermioko herrizek merezi dau eta. Esan dulez Endika da kultura gizarte, ongizate, langileria eta prebentzio zinegotxize mintxoie hainbat titulu. Euskaldune eta euneko 110 bermiotarra. Honetan esan du moduen udaletxeko gentiek, askanin 110 hori be balizo dau, ze lanpostu horregaz, erantzunkizukiz daudakoie. Ian gaur hasiko gara purtsuet aztertuten zelan itzen daubien udaleien eta, elkarrizketa txiki honegaz. Endika, zer esango zeunke Bermeon egiten dan edo diran kulturrekintzen inguruan? Zergaiti dirain garrantzitsuek geure herrizentzat eta zer ustez zelan kudeaten zu jauia? Konta purtsuet. Azkanin kulturekintze garrantzitsuti ez herri bizi betokitzeko, ez da, Bermion agenda potentie guduokin, danok gudu urte guztizen zier, gauze desbardinak egin, eta, Bermion itzen dizen kulturekintzen inguruen, esango lekitzut, batez bedizela oso anitzek. Ez da, guztu guztizetako ekintzek itzen dizela pentsaten dut, eta benetan, uste bagauzela lortuten agenda, neku potentio kitzie. Igual ez danon gustorako, dana ez da danon gustokue. Egize da. Bai, askarin agendie, nik uste dut, Bermeon zer irakurte mazun hilero, beti dauz euser, beti dauz kontzertuek, gusto guztizetakoek, antzerkizek beti egoten diez, bai umientzako eta baina gozizentzako, kulture elkartiepe aportazio oso potentie eitzen daubie herriko agendara, eta nik pentsatzen dut izela garantzitzuk esan zutena gaitzik, batez be, herri bizi betokitzeko. Oso ondo, da zeintzu pentsaten zu okin jaubiela gentien gan eragin gehien. Honetan egunetan okin zu elkarte batzuk ametik, eta, nik ez tozakin bai kriston biharra itzen dabi urtin zehar. Jendin gan zeintzu dako eragin handizenak zure ustez. Hombre, aprobe gatxada esati, batez bezan zutena gaitzik, ez da gusto guztizetako ekintze dauzelako, horrek bai erreflejaten dauzelako herri moti egaran, herri anitze garala eta gusto zabalak, bai, gusto pilu daubela, ez da. Eragine, guke hartzen duen termometro azkenien da batez be geuke antolatu duzen ekintzetan, aurton, antzerki batzuk okintza bie impacto handize, bai, minan antzerki izetorri zan, eta, nik uste dut impacto nahiko handize okintza bela, musika hastiek impacto nahiko handize okitzen dau, gentiri asko guztaren datzo, eta egize da, dala justu ekintze bat, igual aldaketa asko ez dauzunantza zan urtietan zier, bai, ez dauena bihar, zaskanin jenti animeitzen da, urtero. Fusionate madauen zeitxik aldatu. Hori da. Bai, badinetxut, udaleko agendi, ez da bakarrik udalak antolatuten dauen agendi, orduan badinetxut, azkanin kulturtaldiek edo elkartiek, askotarik utauzen einien, impactuen ikusten danatako dela. Oso ondo, ja eran txunzu irugarren galderi udalaren gitaraue horreri buruz, ze garrantzi dakon, da zelan moldatzen zarie euskeraz. Azkanien, bakizuie, itxukirratia euneko euskaldune eta 110 bermiotarra. Geura murizak esaten dago moduen, zukalkiz egaz edo euskera zela moldatuten zarie horre udaletxetik. Kulturtaldiekaz oso ondo. Oso ondo, horre jai batxordi behar daku, jai batxordera etorten diez kulture elkartiek, erritxarrape bai, eurek asokitzen dune tratue, oso ona da, batez be, purbete nipetzen dutelakon, balizu nuen bidizela. Azkanine esan dute moduen agendi elekide esango hain potentie, horrek kulturtaldiek espaleki dize egongo, herri zen. Eta justo Bermio da herri bet, elkarte pilu edakona,
eta kulturtalde edo norbanako artistek eta bar, inkluso kiroltaldiek eta pilo batako zena, ez da, jenti asko mogiten da herri zen. Orduen, nik uste dute, udalan egin beharra dela, apurbet mimu gaztratati aportaten dagoena ari herri zen, ez da? Neu askanien zinegotziz izan aurretipe, herri gintzatik nator pilo bat gauze eintze gero, eta borain zinegotziz izan dabe, niri guztuen hasta purtsu bete, neuri guztako likidazten moduen tratati bestiek. Orduan, ni petxaren dute hori balorien minbidizela talde guztizek, eta azkanien hori mimu gaztrata, eta errestu aldizen einien, beti ezintze igual, bakotxoko dauen ararte llega, bai aldizen einien errestu gauzek taldi erita da pertsonari. Oso ondo. Zenbat denbora daruzu zinegotzi, lanpostu honetan? Zinegotzi 2 urte. 2 urte. Bueno, 2 urte horrek referentzia modure eta harin jau beste lan horretan, azken urtietan beraz, zure ustez Bermeok zelako bidea egin dau kulturarluen, zelan igarrizu edo zelan ikusizu evoluzio hori? Bueno, hau apurbete gatzaitzen da zinegotzi moduen edo herritar moduen erantzuti, ez da? Esan dut moduen bazkenen... Argunte gatzak itzen duz itxuki. Bai. Bai, azken batine, ez du pentsaten, hori limiti mini bidenik, ez da? Azkanin zinegotzizek herritarrakara. Bai. Nik neurek gaitzekingo berba, nire kasuen, leko askotan, edo beti zen apurbeek indiki, eta alde baten edo bestien, nik ikusten dut, egize da pandemizen tema guztize asko igarri dela, eta bai alanda beni pentsatzen dut, eta apurbete afortunau sentiten nahi horretan, guk just hartun deniko udala sartun gara nien, neiku hori bueltie hasi garala bizitzen. Talde batzuk egize da, normala da nenien, azkanin neiku... Bai, eragin hori onda, no? Urten duni pandemitxik, jentie oso, exigentie bihurtu da igual. Bai, exigentie, baino nik uste dut, zauzeniko errueda baten sartunde, badibidez nire kasuen, no? Ni lagurte nago alkartasuna dantzataldieko kide moduen, eta egize da pandemizek asko ikutu dozkule. Gitzi gora bera, alizan duen nien, bai egin dune aurrera, zeuser prestatuten da burbete taldien huei herrize manten duten, bai igarrintze, da, eske inevitabli da, azkenin, Dieta fortuna bai, hauri buelti, jenti buelti moten dau, igual apurre kostatzoien taldiek edo eragileri, dauz bueltik emoten, eta gero bai ikusten dut, ni persibiten dut, momento ilusionante bat. Osa, gauze barriz eta proposatuten jentie, bai kulturarluen eta bai beste arlo batzutan bai ikusten dut, gizarton gizet arlun bai ikusten dut, okitza dut ez batzarrak herritarrakaz, eta jenti ilusionanta dabil, engurien eta herrigintza horretatik, apurbet, bebai udala, azkainen errikintzak udala bebai lagundu itzen dau. Hori haulan da, Haura etxik izaulen errestu inbidizela gauzek, bai, errikintza horretatik aportaten herrire. Orduan, hor zentzu nini afortunau sentiten nahi. Bueno, garrantzitsue, azkainen esan zundana bebai, balorin nimitzi. Bale, Bermeko jaizek daku zamen bueltan, herriko unerik indartsuena esan zundala kulturalki, da zer suposatzen dau kultura zaietik, jai hauek antolatxie. Bai, azkanin bada, momentu erik indartsuena kulturalki, azkanien diaz jai oso luziek, 10 eguneko bitartien gauz. Bai, hori esan doztie, beinola esan doztian, ofizinen igarten dala luziek dizela. Bai. Claro, gurentzako hori. Claro, guk eizago du. Bai. Bai, luzieti ez, eta azkenin, azkenin alegin zuten gara hori agenda kulturala, eta, agenda kulturala, eta jai agendie, aldariketak eizen beteten, egize dabe bai, indartsuena dala nire ikuspundotik luziet izelakon. Bai, egize dabe bai, Bermion jai asko dakuzela, oza, zoazten bazaran hilera errepasaten zer dakun, bagabiz urtien zier badauze hito kultural asko jaizen inguruen, eta hori da Bermioko gauze aberazgarri bet, ezta? Eta, bagabiz, hor zentzurin bagabiz agendie bete du, eta hor bai esan bidot, balizun egin bidule bai, udalangilien lana, bai. Noiztik azten zari, jaizek
antolatzen? Babitu, jaibatxordien, seguke jaibatxordien iku kontutan okitzen du, jaibatxordien azten gara komentaten, igual maiatza bueltan, azten gara purtsu bet, igual gauze batzu ja sarratute dauz bai, eta orduan gauze batzuk azten gara ja komentaten eta diseineten. Bugu bebai, azikerarik txosna batxordikaz bebai egon gara komunikazio konstante baten, azkain neurek bebai, esadoten agaitxik, repetidingo nahi, esadoten agaitxik, ez da? Merezi dau. Bai, azkain neure parik bebai, eta kultur eragile guzti horrek barik, udalak bakarrik ezin izango leki da sumidu olako agenda bat. Hori errealidadi da. Eta ez bakarrik ez dinot diru gaitzik, dinot bat ez be, suposatzen daben kargie gaitzik, eta hor gaitziko timini balizuen, hor udaleko langilik itzen daubien biharra. Koordinazioa eta, claro, dana. Bai. Claro, zesta bakarrik ganera, harina behitzen dan bihar hori, da batez bebe bai, euretan egunetan, zanote modun jailuziti ez, guk ondo pasaten du, bai horre langile asko dauz egunerokotasunien jotazu, obiena emoten, eta daizek ondo urteteko biharrien egunero. Bai, ondo. Bai. Oso bermiotarra da gauzek ondo itxi. Bai. Esango zantzun erronkarik handizen auri dala, dana batu, egitera dana batu, gentiri zabaldu. Bai, berez, igual prestaketa lana ez da hain exigentie, bada exigentie, ez da, bazken nien jente asko niritzize gu hartun kondutan, apurret parte hartzi oso garrantzitsu da jentin parte hartzi, jentin iritzize, aportazioek eta laguntzie, eta horrek prestaketa lanak beran gauzie dako, bai egize dabe bai, nik ustot, batez be langileentzako, eurek 10 egunet izela erronkarik handizenak egitara be osatuteko. Ez osatuteko, bai biharreitzeko. Bai, erronka handizena intxuia aipatu, zurentzako orduen pertsonalki zein esango zandan geizemen betetentzun momentue. Lan hori da naintxe gero. Bai, niri bi momento diez batez be, prestakako leke diotesena bat, prestaketa momentu, Bai. Segize da, ez da igual, jaizek ez egiten da bien gauzan dizena, behegize da, adibidez, jaibatxordien, baneiku ambiente politxe sortu dela, oso politxe, lagunduteko prest dau mundu guztize, jentie mantenidu itzen da honetan urtietan jaibatxordien, igual historikoki, gora berek egon izan dizbe bai, esagoten moduen ikusten momentu ilusionante baten gauzela, eta jaibatxordien sortu den hori espiritue, niri horrek asko beteten doztu. Ez da lehengoko bidaren entzundu dutena, entzundu tortik bebai giro hona oten dala, tirabirek bebai hori dizela egon, bai jaibatxordien, beti danik nik behintzet entzundot, badauela rollo hona, azkanien jaizek ezauz organizeten, ezauz entierro bat organizeten, hori da. Garrantzitsu da be rollo hona hoti, Bai, eta hori izango zen bat, eta gero besti eselan ez, lan guztizen erresultatuek ikusti... Ondorizuek da, Bai. Aukeratuko zu hori. Bai, bizek, bizeti ez azkanien. Zu azkanien, egiz eta beste erabatera bizitzen zuzela zaizek. Bai. Andramaizek, osentzunien. Zuzu ez da herritar, zinegotzi ez amaino erin jau. Igual, programi hartzen zule, edo prentzaurreko bat irakurten zule. Da holan bakitzik gora bera bakizu. Hemen zu ez maiatzerik irailer arte, edo abustura arte, enteraten gitxik-gitxike, en directo. Bai, ikuslen zatibete zatiles, ez da? Bai, eta ditzen zu, da, apurbet, hori manejo okitzi bai dinosune, hau ekarri badun, edo igual kontzerturan bat, hau estiloko badan, en bede beste idea batzuk ekarku hau, eta dorren zu ez, zuzenien apurbet jaizeketaz enteraten, eta gero egize da, dinosu, maiatxien, ez da, honi urrun dauz Andramaizek, derbendik zauzenien, egunerokotasunien Andramaizek aitzi berbetan, edo biharrien horren inguruen, ensegida jagaten diez da, amentakusa, así que... Oso, ondo. Bale, aipatu zu zelan herritarrek itzen da euren iritsi zemon, gero, ostabe, azalduku jentiri espadakin, ja, ze bide dakoien, proposamen horrek itxeko, ze bide da udalen partetik herritarrentzako, jaizetan parte hartuteko. Batez be jaibatxordia.
Jai Batxordi ez da bakarrik kultur taldientzako, de hecho, herritarrentzako espazizo bata, hor bebai ganera biharren hasiko gara purtsu bete erabaki horraue izateko, estatutu batzuk gutxaguz egin. Edo nor alda zuen. Eta bide zuzenena eta eraginkorrena niretzako da Jai Batxordie, dude barik ganera, Osea, bai aportateko, bai iritzizek emoteko, proposamenak botateko, esketan atarako da Jai Batxordie, higin behin itzen du Jai Batxordie, ez da bez astero itzen dule, higin behin itzen du Jai Batxordie, eta higin behin intzebe bai, oso ere ikitzaile da azkanien, gauze asko ataten diez bertatik. Hauri da biderik eta eraginkorrena. Gero proposamenak eta beti aldiez bota, zelan ez, berazetik, eta edo nagoaz berbaintzek handito baten manuzun, edo hori bebai. Bai, ja esan ingo, beze jentik esan itzen dozt. Orduan jentik topaten zaitxu galin da oso ondo da, azkanin igual batzuk ez dako jenak astirik edo zaitxu jenak ikusten, edo kanpon deuzela biharren edo zer dan, jentik bada bezaten zune, datorren urterako hau bestie, hori bada, badinot, importantzi segutxate mon Jai Batxordiri, batez beradalakon espazizo bikaine. Eta oso funtzionala, azkanin kontasuna gaitxik, funtzionaten dau. Bai, oso ondo ganera. Oso ondo, apunte itxukirratien hemen endikak esan dauena, kaletik altxagu aborda edozein momentutan espadugun ikusten korrike, aur daku pres geurentzako bai. Bai, ez horren beste, Ez horren beste, apurtxu bet. Vale. Hau beste galdera gaz bat, endika, zen nolako etorkizune ikusten zu Bermioko kultur jardueren txat, badago proiekturik martxan edo etorkizunerako pentsatute, orain artestu nentzun zeu zer? Bitu, gaurze apurbetatzetik, egize da apurbete, bihar asko dakola, kultura kontseilu baten sorrerako proiektoren bat badaku hor. Pentsadune baino gehiz, dakozku atxeratuten hori egize da, helburu oso argidaku, ikusten dulakon beharri zana, bera momentuen, ondela pilo bat urte egon zan, kontseilu antzeko zeuser, ikusten du beharri zana, agenda hori, organizateko, beteteko, ekintze proposatuteko, beste gune bat, erabaki horra izango dana Jai Batxordien parera, esango, ze Jai Batxordi herritarrantzako bada, bera kultura kontseilu edo kultura batxordie, edo, deitzu guzun moduen, bai leko bat, kulturtaldiek, herriko artistek, norbanakuek, eta beti kulturiri batunde dauzenak, hori da, euren aportazioe eta euren programie hitzeko. Azkanien parte hartzie horretan daue horretan datxa azkanien hori da, eta inkluso beste herri batzutako adibidip egon gara aztertuten horretan bagabiz, egize da Azkanien gauza bat zauzeniko ditzen, gero beste 30 urte dentzu zalda batera, eta atxeratuten da, inkluso momentoren baten haue evoluzionaten junezkero, aurrekontu parte hartzaileek manteniduko ziren ingendun moduen, egize da kultura zaien ikusten dule, gure aurrekontu parte hartzailepe hortik aldizela zuen, eta apurbete kulturako aurrekontuek, apurbete agendie urrengo urtekue begire zer sartun biden, zer kendu biden, igual urte batzuk ongo dispotentia, beste batzuk itzi hau, hor horretan aurrekontutan izizati bakarrik geure, azken hori geuk daku, azken biharra geutaku hori egize da, horrek aportazio guztizek hartziko gune bat uste du beharrezku dela herri zen. Azkanin beste organo bada, da parte hartzaile hor dune notizionak Bermeoko kulturre ekintza honetatik, oso ondo. Azkenik zure uste zein eragin dauka kulturarloen gaur egun, apurtxu eta salduzu, Bermeon etorten dan turismoen, turismo gazlotute, ze gerota atxerritar gizau dauz, da, azkanien horrek eragin okingo dau kulturalki turismoen asuntugaz. Eta zelan laguntze da gure herrizeri nortasun eta
arima erakusten, aportaten da, ez dago aportaten, zer dako zuie pentsata hortik udaletxetik? Ia, ni kultura arlotik hor bai, esaltzute esan gualekin duten garala, gure nortasune, hizkuntzie, gure ondarie, eta bar, balizun imintzen bai, datorren antzako. Badan turistie, edo herritarra, edo alboko herriku badan, edo, hori bai, alekin zuten gara gure programa zinuen mantenduten alde batetik, pentsatzen du importanti edala, hor zentzunien datorren guztizeri erakustie euskal nortasune, bai, alda batera bai, Bermioko nortasune erakustie garrantzitsue da, eta egize da, hor kultura agenda horretan, lehen esan dotan nitxe dala, ez bakarrik guztu gaitzik, baizik eta kultura niztasune bai, hor dakulakon herri zen, herri oso kultura nitxe gara Bermio, eta Bermioko nortasune gaur egun horretara bai bideratuten junde, eta bai Bermioko nortasune, eta Bermion bizigaran danon nortasune erakusten egin zuten gara beti. Gero egize da, turismo arluen, arrazu ezein zen badakigu, turismo masifikau entemie aur dau, eta hor zentzunien, batez ondari entemigaz, eta herrizet jaboteko entemigaz, eta kulturan, bagabiz apurtzu bai ez, arlo punitibo batetik, ez da, apurret, balizue erakutsitze, dakun altxorrana. Enamorateko bai, jentia. Hori da, azkanien zuk erakusten mazun, ze importantzi dakon zuretzako zeusek, ondariek, hizkuntziek edo zer dan, azkanien hori transmitituten badakizun, edo alekin zuten gara gitxien, ez? Probabilidade gehiago dau jentik hori zaboteko, eta hori errespetateko. Eta gure helburu gitxien ez hori da. Oso ondo. Ametik itxukirratitik gauri apostu itzen du, Bermiotarra, komplejo barik, hizkuntzie eta, kulturi askanin orain entzungo eskuie FM-etik kanpora bai, bermeotasun hori zabaldu. Bai internetetik, da udaletxetik ikusten du, haulan dala. Oso ondo, baroin alzara deskonekta apurtxu zeure zinegotxi papela? Askaningoko proposamen bizentarako? Hau oso pertsonala da, danarik abiltzitzen askaningoko galdera hau. Endika, Etxebarria, zuretzako zer da zoriontasuna? Ufa. Pum. Bai. Niretzako zoriontasune, ez da, nik uste nire biziko etapa bakotzen gauza bat esan dela, ez da. Gaur egun zer da zoriontasune, bai. Gaur egun niretzako zoriontasune da, alde batetik, alik eta tranquilen bizitzie, nire burugaz batez be. Oso ondo. Egotie, tranquil nagoenagaz eitzen. Azkanin horrek emoten txuz orientasune. Tranquilidadie bai bestela batzutara bai baloraten da. Eta ni nauen bitxartien posik edo arro eitzen nagoenagaz, alda esan, biharrien, ez biharrien, bikotigaz, etxien, gurasukaz, nogaz dan, arlo danatan. Bai, azkanien ikustot hori dala niri aportatzen ostena edo moten ostena. Gauzetxu ez esango txuz. Ezuk ez dakizu, elkarrizketi okintzu nadiagaz da sabigaz bebai, eta ikusten da udaletxe hau oso sinkronizeta dauela, porque irurok bota zuie leko bardinetik erantzune. Vale? Bai, ezken ipetxain, eta ezkanin importanti dela. Ezken ikustot egize da, bera momentuen, ez da, igual gaztia bezala, zuretzako zoriontasune da, lagunekaz egotie. Edo gero, momento baten, ez da, diru asko kitzi, edo bihar bat okitzi, momento baten, betano kongeralakon leko, niku komplikau baten. Hori da, eta bai hori momentuen, horrek helburuek lortute, zen nio guztatzen lagunek asegotie, biharrera zutien, ni biharrera zuten ebe bai, biharrera zutien ebe guztatzen daz, nire biharragaz guztora nau, udalan bai guztora nau, bai ja hori dana, horrek helburuek, hori piramide hori lortuten guzenenien, hori momentu niri baloraten duten nageizen da, nire burugaz arro egotiz, azkenik hori buru bai maitatu inbido. Lasaitasune esangu edo arrotasune orduen? Bizek. Bizek, no? Bizek, ze arroba naben tranquil nau. Oso ondo, vale. Oso ondo, hemen okintzu Endika Etxebarria Telleria, kultura gizarte ongizate langilleria eta prebentzio zinegotxize, andana da, mota dozku parrafa dana, ondo ekarri daue ondo preparata. Ez pentsa, Ez, natural urtentzu, eta guk hori eskertuten du. Eta elkarrizketa danak akabaten duz, hemen itxukin,
kanta bat bota bizu. Kanta artistie edo seguzune. Kanta bat imintzeko. Bai, akabateko zeure elkarrizketie, zeure gustoko kanta bategaz. Bueno, baina, igual gauze erreza, nire errez imiztazuia, Andramaizetako usamen. Ia topate mate, venga, bota zin da. Andramaizetako kanti, Hori, jo, zelan da izan buru. Egunaro, kalien. Hau nire errez imiztazu, Ia. Egunero. Vale, topadot. Topazu. Vale, endika. Eskerrik asko, dopasa Andramaizetan eta zoriotxua izan. Eskerrik asko, eta bai gurot esan, etan hori, animeteko kalera urteten, pasan urtien lematxu beti izan dule, eurize zein eguzkize, bermion beti zaize, orduen, aurton bebardin. Animedanok eta ekintze guztizetan parte hartzien. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zeuri. Onde bili. Bardin. Laminen puntetik zuzenien, dirue berbiztu gauenien, maoie jantziten, gonapien, lameran sartu da jente hartien. Txorixe dinotzu amengo barri, nekien zantzuri